Ongi etorri herri irratiko entzule. Ongi etorriak Eusko Ikaskuntzaren izenean, sintonia ezagutuko duzute beraz, Eusko Ikaskuntzak antolatzen duen saio irratsaio honetara. Bezala, gaiak erakargarriak izaten baldin badira ere, kasu honetan ziurazki erakargarritasun hori multiplikatu egiten zegu. Pilotaz izeneko proiektu bat ari garelako. Artea, eskultura prozeski eta frontoia, pilota orokorrean, erlazionatzen dituen lan eta obra artistiko batetaz hitz egingo dugulako. Obra honen egilea eta ziurazki bere familiaren eraginagatik egindakoa ere, berak esango digu, Antxon Mendizabalena da. Bera gurekin izango da, eta baita ere nola ez, erabat ezaguna den Edorta Kortari, gurekin izango dira bila. Nola erlazionatzen da frontoia eta artea, nola erlazionatu frontoi bateko espazioa eta eskultura, frontoi batean jokatzen dutenen mugimendu, edo erabiltzen diren tresnen ikuspuntu artistikoa nola azaldu, horretaz guztia hitz egingo dizuegu. Beraz, eskultura eta artea mintzagai kirol batetaz, geure kirolari buruz, pilota eta frontoiari buruz, eta sintonia honekin, musika honekin, hasiera emango diogu gaurko solasaldiari. Izan ere gure gaurko gonbidatuetako batek esan zuen bezala, ni eskultore naiz, ni artista naiz, musikaria emaizelako, eta hori gurekin den Antxon Mendizabalek esandako esaldia da. Beraz, eta esan bezala, eskerrak bioi gurekin gaur egoteagatik Edorta Kortari eta Antxon Mendizabal, eskerrik asko eta egun on eskerrik asko. Bueno, pilota proiektua, henik eta behin egin artistari galdetu barko genioke, zergatik pilotaz proiektua da Antxon Mendizabal? Bueno, agian ere supositen zegoelako unera aitotik, eta hasi nintzenean, sorkuntza ganetan, eta gai hori berriro etorri zitzaidarako bete-betean, eta, noizkait ere luriolako. Ikusten nuen hor oso gai sakona eta interesgarria zegoela eta horregatik egin. Erlazionatu daitezke artistikoki eskultura eta artea eta frontoia eta pilota orokorrean, hori da zuk lortu dezuna? Ez dakit, lortu duten, baina noski erlazionatu daitezkela. Azken zinean, eskultura da nolabait ere espazioarekin aritzea, eta duditzen gabe frontoi bat espazio lekua da. Orduan, gauza da, gai hori artea, edo eta artea eskultura gehi bezala, baina duditzen gabe relazioa da dutela. Txikia zinenean, aitarekin juten zinean frontoia dara, aitak frontoian jokatzen zuen, zure aita bere lagunekin zebilen jolasen, eta zu bitartean hor txiki-txiki, espazio handi batean sartuta, armaietatik gora eta bera eta frontoietako izkin guztietan buelta eta ibiltzen zinen, orduan zer aurkitzen duen frontoian edo zer gogoratzen duzu garai hartaz? Noski gogorapenak ez dira oso zehatzak, beritu zait gogorapen orokor bat, sentimendu orokor bat, eta nolabait ere tensio bat dela. Arira espazio gua, momentu batean beterik hartitzen zen, lau pilotari, gaina pala zaitzen zen, pala motzean, pelota oso bizi, soiluna, eta bat batian alde itzen zuten pelotariak, eta nire ditzen zen, antxe, bakar batarik, argiak itzartzen zituzten, eta alako argi izal bat belitzen zen, penumbra bat, eta nire beharren eutan, 20 minuto edo, aldaretan beheran abukatzen zituzten mitazien, zai. Orduan, batez, hango betetasun duda, eta pelotak eta movimentuak eman zion betetasun duda desagan zitzen. Eta erabiltzen zen, arren tensioa. Baina tensioa erabat inkorporaturik, paetaietan, esango nuke
argitza hartan, eta, nisartzen izan, kantxa izugarri hartan, eta sentitzen zerbait berezia. Egiten gabe espazioaren sensibilitate bat egin zitzaidan gure. Eta hori izan datzuk lan honekin, 40tik gora obra hauekin, 41 inguru obra dira, lortu nahi izan duzun hori? Egizan lan honetan hori bakarrik ez dut lortu nahi izan, gauz gehiago ere badaude, eta pilotaren ikusmira orokorrago bat ere badago, baita ere une bakitzeko ziopenak daude, jokaldiak daude, tresnak ere aipatzen dira, baina nik uste nerezako gintzatela, honen apusturik handinaz dada, tensioa nik aurretatik sentitzen duen, eta barroen nuken tensio espazial hori, ere izolazioa, zubertzia lanaren zatirik gogorrena ikuslearen zat, baina nerezako zatirik sakonena. Jorge Oteizak bere garaian esan zuen, eta honek, balio digu ere solasean eta solasaldian lasaiago sartzeko, frontoia bera eskulturaren ezaugarri ia gehienak hartzen dituela alegia, frontoiaren itxura, egitura, paretak, espazioa, itxiera, irekiera, horiek guztiak barne biltzen dituela frontoiak berak bakarrik. Hortikan abiatuta sortu da pilota. Nik esango nuke nire kasuan sortu dela nire aurretzako esperientzia horretatik sortu da. Gero zikan, nik gai hori pixka bat aparkatu dinuken, noiz baite martxan jartzeko eta, gero zikan eskurritu zunik, Oteizak egindako aipamenak eta bar, eta horiek lagundu didaten egiten, baina nire abia puntua ez da Oteizaren zokin ezun deskripzio hori, baizik eta nire aurretako zentzu hori, Osea, nire propioa da, nire sentipen propio batetik abiatu naiz. Eta sentipen horretan, zergatikan izenburu hori, titulu hori, pilota, zetarekin bukaeran hor deklinatutaz pilota beta bakarrik, zer sentsazio lortu nahi zinetzu? Sentsazioa aldatetik pilotaren gaia oso zabala da, izugarri zabala. Hortan sartu nahi zenean kontuetan noainako zabaltasuna du, eta orduan ez dutela nolabait ere mugatu nahi izan nire lanarekin azterketa. Orduan pilotaz aritzen nahi zela, baina horrek ez duzen nahi honekin gai osua bukaztu denik, eta nindik ere ez da nire eskutan ere, nire ez da jarraituko duten edo ez, abienez, baina abidea zatitxo bat indutela, pilotaz aritu nahi zela. Mugimendu bat beraz, ez? Bai. Modu diakronikoan ere azterketa egin dugu eta, ezakit azterketa hori egokia izan den edo ez, zure ikuspuntutik, edorta kortari, zurik eskerrak etortzegatik, eta, zuk aztertu duzu ikusi duzu, gainera dituraz eta horrelako gauzak ere, irakurri eta analizatzen, zer topatu duzu pilotaz lan honetan? Pilotaz lan honetan, adibidez, batago kontinuitate bat beste autore batzuek erabilitako espazio batetaz eta hori da frontoia. Kasu honetan ez da bakarrik frontoia erabiltzen dena, baizik eta baita ere hor sartzen diren elementu guztiak, adibidez pilotaria, pilota, beste tresnak ere bai erabiltzen dituanak, espazio fisiko de konkretua, espazio mentala, hortik ateratzen diren jokuak eta ritmoak eta dinamikak, adibidez, Jorge Oteiza, bere garaian baita ere, erabili egin zuen egitura zibili hau, dagoena edozein herrietan, eta ausartuko nintzak esatea espazio ludiko hau frontoia dela, ia erdigarotik eta ezakin neolitikotik, baina behintzat erdigarotik bai, gogoratzen ari naiz momentu honetan, astizuko elizetako gure zaharrenetako bat, adibidez 14. gizaldikoa, bere elizatxo uraren paretak zerbitzen dituenak oraindik baita ere frontoia bestela ez. Beti frontoia egon da bi boterearen artean, botere zibilia, adibidez udaletxea, eta bestalde botere erlijiosoa, eliza. Adibidez, bai errenazimenduan eta bai barroko garaian, badauzkagu halako espazio bereziak edozein herrietan, adibidez Elgoibarren kasua, edo beste kasu batzuetan. Beti
frontoia kokatua egonda bi espazio berezi hauen artean, eliza eta udaletxea, eta hirugarren boterea herriarena. Herriko plazan erdian edo eskina batean edo erdigunean adibidez frontoia. Frontoia izan da topaleku bat, herriaren topaleku bat, eta bere inguruan izan dire arkupeak eta herriko baita ere beste egitura batzuek, adibidez edifizioak, edo beste tabernak eta bar topaleku bat izan da. Hortik aparte, esatu baterako, izan da baita ere jende askorentzako, noski, divertitzeko edo ondo pasatzeko toki bat. Eta baita ere espazio mental bat. Horre gertatzen diren adibidez jokuak eta baita ere apostuak eta bar badaukate zerikusirik herri honetako nortasun berezi batekin, ez? Eta horregaitik, ni asko postu naiz kasu honetan, Antxon Mendizabalaren kasuan hartu egin duanean halako gai nagusi bat bezala, eta baita ere ez bakarrik frontoia, baizik eta hor ematen diren baita ere beste ikuspegi desberdinak. Adibidez, espazio fisikoa, espazio mentala, pilotaria, bere tresnak, eta baita ere suposatzen diren beste ritmo batzuek. Kasu honetan ikuste dut aspertu egin duala espazio, Euskal Herriko espazio berezi bat, espazio adibidez oso sakona, eta bestalde jokua eman diola izugarrizko, ez dakit nola esan, baino ia eskema general baten barruan garapen nahiko luze bat egiteko. Kasu honetan uste dut eskultura guztiak direla 40 bat inguru, hori esan nahi du lanak egin dituanean baita ere seriak edo sailak bezala jorratu egin dituala, adibidez frontenla, baita ere pilotari estela, tresnela, frontaldi, pilotaldi, tresnaldi, eta bakoitzaren alorrean garatu egin ditu baita ere morfologi edo tipologi batzuek nahiko bereziak. Da lan bat pasa egin dituana ia belaunaldi oso bat edo hamarkada bat, urte asko bidez hartzeko halako proiektu batean, eta nik uste dut pieza batzuek oso interesgarriak, batzuek adibidez askoz personalagoak, beste batzuek badauzkate parekotasunik beste autore batzuekin, beste batzuek adibidez sartzen dire ia esparru berezi edo berri batzuetan, eta nik uste dut oso atera diren eskulturak adibidez mereziko liratekela esposatzea edo behintzat azkenean joatea alako museo batetara. Pena da alako materiala gelditzea azken finean elkarte baten barne. Gaur egunean alako proiektu bat posible izan da aurrezki kutxaren adibidez sponsorizazioa ataz, baino mereziko luke alako lan bat azkenean toki ireki batean jartzea eta isegitzea. Baitu eskulturak toki bildu batean, elkarte batean edo lokal batean gorreta daudenean hilik daude, ez daude bizirik, ez dakate ingurunerik beraien bizitza adierazteko. Bai, batez ere espazio itxia izaten danean edo bintzat irikitzen ez danean jende arrunta askorentzako, azkenean gelditzen dira hor aberastasun bat bezala, baina beti ikuslearen aurrean artelanak batez ere bere bizitza propioa hartzen dute eta bere bizitza propioa baita ere adierazten dute. Ez da gutxi ez dut egin dezun, deskripzio hori, edo horta gutxi gora bera aspektu guztiak ipatu dituzuru eta saiatu dela azken finean Antxon Mendizabal tradizioa eta modernitatea uztartzen. Makina bat lan ikusia zara, horrelako lanik ikusita altzen daukan aurretikan, alegia Antxon Mendizabalek lortu duen simbolismo hori eta espazioaren eta gainera tradizioaren
gure herriko tradizioaren elementu eta oinarri funtsezkoenetariko bat, zentrala, frontoia, eraman den mugetara eramatea, zuk ezagutzen altzen nuen? Bueno, alde batetikan, esan dezakegu, baita ere abstrakzio mailan jorratu egin dituena alako gaiak bere modu berezian eta propioan, eta batez ere Velázquezeri omenaldi bat proposatu zion egitea batez ere hemengo konstituzio enparantzan Donostian bertatarako egin zuen eskultura nahiko minimalista bat izan da Oteizabea. Eskultura hori ezan eraman adibidez errealitatera, eta gelditu da proiektu berezi eta minimalista bat bezala, ia frontoi huts bat besterik ez da. Hortik aparte bere kaja metafizikoetan ere bai beha askotan aipatu du, omenaldi bat egin diola batez ere frontoiari, baina hortik aparte adibidez eta oso obra edo zaila mugatua da eta ez da Antxonek erabiltzen duen hain zabala eta ez da ere esan dezakegu hain sakona erabilitario. Kasu honetan, nik ausartuko nintzake, esatea, zaila hau ateratzen dela alde batetikan, badautala parekotasun bat edo adierazpen bat alako planteamenduarekin, baina bere garapen propioa eraman duela eskultura hauetan, edo zaila honetan. Ez dakit galdera hau nahiko antzua den, agian inozentearena, baina autoreak bere lan egiten duenean beti saria jasotzen du, beti gustora geratzen da egiten duen lanarekin, zure kasuan Antxon, gustora geratu zera, lortutako emaitzarekin, bilatu nahi zen duen emaitza da, edo behin guztia ikusita hankamotzen geratutzen zula iruditzen zaitu. Bueno, esta galdera erraza, uste askotako lana da. Orduan, bueno, badago satisfazio bat, lana egin da, lana egin dut. Beste gauza da, iritsi dutena izen, noaino iritsi dutena izen, ez da. Niz nahi zabilan egokina hori azkartzeko. Baina lanaren satisfazioa badut, lana egina dago. Eta hortik aurrea egitea esan ez nahi zirili produkotzen. Ez dakit nola esan, ni momentu eskultura bakoitzarekin burrukan jardu dedanean, neukan guztia botaetan, eta hori atzea da. Hori da nire neurria. Ez daukat esango nuke sensazio bat, hau oendik gehiago landu behar nuen, edo beste buelta hartuko non barko oten izion, baizik eta nik ustez eman beharreko buelta guztik, eman dauzkatela, eta nire talentua bezula asko gehiago ematen. Orduan, horrek lasaitasun bat ematen dit nire buruarekiko. Gero, ze emaitza, ze maietatu da, ze kategoriko da, nik hori ezin lortu. Egia da, nik baituko da bilduma hontan eskultura batzuk, asko gehiago zaten dituzenak, baloratzen dituzenak, baina askotan balorazioa ez da estetikoa. Baizik, balorazioa da, helburu bat jartzea, eta nola baitzere, helburu hortatik ateratzea. Nola baitzere ateratzea esan egit, problema horrei soluzio bide bat ematea hori izan egit, ez? Adibidez baude hiri eskultura frontera zarian, pilota zoroa, hiri eskareti gabeko kantxa, eta errebote plaza, dira bi gai izugarri zakonak, bat menditean jokatzen den pelota lekua da, eta gaztia da, 50 metro luzera duen kantxa batean jokatzen dena. Hori, objektu batea pasatzea, horrek izugarrizko arazoak sortzen dizizu, arazo espaziak, konzeptualak, oso hartu behar dizu joku horren ezagarri bat edo beste, eta orduan, esan nuke, arronka oso fuertia da, ezta? Orduan, zu erabat murgitzen zea arronka hortan, eta azkenean atera egin zea, eta ni atera egin ez. Orduan, ez dakit loki politia ez badian ez dian, baina ni gatu nahi, hori beste egin dut. Hori guztia nola lortzen da? Nola horren tamaina hundia eskultura batera eraman? Bueno, no, lortu ez dakit lortu da. Jendeak hori guztia ikusten duela, zure lanetetan, hori agian jendeari galdatu beharko litzateke, baina jendea berteratzen denean esaten du, hau polita da, edo honek forma hau daukata, baina irakurteka hori egiten galdu jendeak, pentsatzen duzu baiet.
Ez dakit, bueno, ez dakit, zuzan zuzan. Ez. Gero, Ez, bueno. Ez zure entzutea lehen da bizi. Ez, bueno, hor gauza dago, bakoitzak bere lan hain behar du, ez? Bere lan hain behar du, orduan kantatzen dit arazo batzuk, eta nik arazoiei aurre inberdi, eta arazoa hoizea, ez da? Espazio izugarri bat, egarri zabala objektu batean jartzea kondensazioa, ez? Bueno, hori beste arte mailetan eratatzen da. Adibidez, musikan bertan, zerit, bebizik itxasoari buruz obra bat iten dunean, zer egin nahi du, itxaso bat hartu partitura batean, saiatzen da, ez, da egiten du. Bueno, orduan, saiakera hori zergatik ez dut egiten du saiakera hori, eta zenean objektu bat etatzen da. Jendeak harrapatuko kenun, edo ez, nire prozeso guztia, bueno, nik ez da egin obra, egin da gero, obrak ja bere bidea hartzen du, zendiet, ja ez da narea, nik horregatik pasaratu ez da, orduan da, jendeak bere erara hartuko dugula, zenbait kasutan eskatuko ditu laguntza pixka bat, prozesu hori ezagutzen, ni noski hortara beti prestatuko naiz, laguntzea, bueno, bia prozesua auta da, eta gero hortik aurrea, agian interesatuko zaio eskultura baino gehiago, gaiarea. Azken zinean, pilotazo eskulturekin nire hortan bali maret, ikuslegua, alako batxean, zirrara da sentizia, bote luzea modalidadearenatik behar ezautzeekin eta etzekien modalidadearenatik jokatzen zanik ere menditean, eta gaina aurrez aurre, goz kontra, eta eskultura harren bitartez, eta prozesuan bitartez, eta bar, gaia interesatzen zaio, bueno, orduan eskulturak maila hortan ere hasi da funtzionamentu egiten, dibertiko ikon, no? Bueno, eta hori gutxi da. Zakit, dejan egite eskultura goitzak auskalo ze bidea hartzen du, eta ze ondori izango ditu. Gutxi da, niri asko iruditzen zait, eta gauza kortarietatik kontentu edo ez geratu den zure kantzunarekin, uste, baina? Bai, batez ere ikusleari baita ere eskatu behar zaio joatea prejuiziori gabe, ez? Artelan baten aurrean bakoitza daukateke anteojoak Joan Mirok esaten zuen bezala, eta anteojo horiek kendu behar ditugu, zeren eta beti artelaria eman nahi digu ikuspegi berri bat, edo behintzat tratamendu berri bat. Orduan tratamendu horren aurrean alde batetikan badaude forma ezagun batzuek, tradiziotik datoztenak, adibidez, badaude hizkuntza abstrakto bat, hemen landu egin dena, gerra ondoren Euskal Herrin, Oteiza, Txilida, Bastarretxea, Mendiburu eta bar, eta orduan eskultura hau hor kokatu beharra dago. Hortik aurrera, adibidez, artista da, bere hizkuntza propioa edo pertsona erabiltzen duen. Eta hor konfiguratzen du, adibidez, eskultura edo hizkuntza berri bat. Eta hizkuntza berri hori hor txertatua eramaten du baita ere, beren ondoren egon diren beste hizkuntza batzuetara, adibidez. Espresionismo abstraktutik, jorratzen du edo sartzen da baita ere beste tendentzi batzuetan, minimalismoan adibidez, edo konzeptualismoan, edo instalakuntzan bertan. Hor, saiatu egin da baita ere bere proposamenak egiten Antxon Mendizabalek. Eta nik uste dut puntu honetatik nire gustarako behintzat badaude artelan batzuek oso jende arruntaren zako eta sartuta ez dagoenen zako gelditu dezakeen forma hutsetan, adibidez. Eta beti ikuspegitik sartzen den lehenbiziko gauza forma dira, noski. Eta orduan, batzu geldituko dire forma estetiko horiekin, forma simplekin, forma elaboratu batzuekin, egurraren tratamenduarekin, ikuimenarekin, edo taktuarekin. Badaude, adibidez, proposamen batzuek nahiko zehaztak egiten dituena artista. Beste batzuek geldituko dire frontoiarekin, edo bere joku arkitektonikoekin, eta bar. Hortik aparte badaude baita ere beste proposamen batzuek. Artelan batzuek oso forma ezagunak dauzkate, ezatea gaitik, baina baita ere ez da bertina frontoi huts bat ikustea, ia espazio arkitektoniko bat bezala, eta hemen bihurtzea, adibidez objektu baten barne sartzea, forma horiek aplikatzea, forma horiekin jokatzea, forma horietatik aurrera eramatea ikusleari, eta hori eskatzen du baita ere
zer jakitea, adibidez pilotataz, edo bere modalitatetaz, edo frontoitaz, edo ez dakit, inoiz ikusi ez duana adibidez frontoi bat eta pilotari bat, ikusi daiteke figura bat eta esan dezake hau dela baleteko ez dakit figura edo personajea. Bueno, bakoitza ikusiko du ikuspegi batetik. Artelan bat badauzka maila asko, adibidez, hojaldre bat bezala esaten du Roland Barthesek, estrukturalista dela artelan batez. Orduan, adierazteko edo ailegatzeko barneko egitura konplexu horretaraino pasa beharra daude maila edo arlo asko. Hojaldretik hasi beharra dago kanpotik barreraino. Kapa asko kentzen dira, baruraino ditzu. Orduan, claro, bakoitza geldituko dire bakarrik kanpoko edo azaleko egitura horiekin. Beste batzuek bajatuko dire arlo beste batzuetara, eta beste batzuek ulertuko dute bere zentzu sakonean alako artelanak. Nik uste dut posible dirala irakurketa asko edozein artelanean, eta bakoitza hartitu behar du berea. Hablamos del proyecto Pilotas y lo hacemos en los próximos minutos también. Decimos que estamos hablando del proyecto Pilotas, donde el artista, escultor Antxon Mendizabal relaciona el frontón, el espacio, su ubicación, con el arte, con la escultura. Hablábamos de que si la gente llega a comprender lo que recogen estas 41 esculturas, que no sé muy bien, Antxon Mendizabal, siguiendo qué guión las has elaborado. ¿El proceso de elaboración de las 41 obras ha sido el mismo? El de pensar su tamaño, el de buscar el material, el de seguir los pasos han sido siempre los mismos a la hora de elaborar cada una de esas 41 esculturas que quieren relacionar el espacio, el arte, la escultura con el deporte, con la tradición, con el frontón y el significado que todo ello conlleva. Bueno, en primer lugar ha sido necesario elaborar un esquema, porque el tema es enormemente complejo y extenso. Entonces, aunque parezca lo contrario, ¿no? Parece que de pelota pues ya está todo dicho o poco hay que decir, pero en realidad en cuanto uno empieza a meterse ahí se encuentra con un mundo enormemente amplio, ¿no? Entonces primero ha sido elaborar un esquema pues un poco para definir el proyecto en sí, ¿no? Son 10 años y claro, en 10 años uno puede desvariar de una forma increíble, ¿no? Picotear por aquí, picotear por allá, no es mi estilo, no digo que no se pueda hacer así, pero no es mi estilo. Entonces, una vez elaborada una estructura, pues yo he ido trabajando esa estructura por partes, pensando que esto iba para largo y que yo en ese proceso iba a ir adquiriendo pues otros conocimientos, iba a ir variando de formas de hacer escultura y que iba a tener influencias diversas y que debo tener una palabra. Entonces, en vez de que cada serie tuviese una evolución en sí misma, es decir, de que las primeras piezas de una serie hasta el final hubiese mucha diferencia, notable diferencia en el estilo, he preferido que cada serie tenga un estilo, es decir, empezar con una serie y terminarla lo antes posible, para meterme por la siguiente serie y quizá en la siguiente serie variar de forma de plantearla, ¿no? Entonces, de esta forma he podido incorporar pues novedades dentro de mi quehacer escultural hasta llegar a la instalación. La última serie dedicada a los tres Naldis pues son 4 instalaciones. Claro, están hechas en el 2000, 2001 y 1992 para mí, el 2001 no es lo mismo, ¿eh? Ahora, si yo no hubiese usado este tipo de forma de trabajar, pues hubiese tenido igual una serie como Frontera, que hubiese tenido unas piezas de un estilo, otras de otro y otras de otro, y lo cual haría que la comprensión de todo el trabajo hubiese sido bastante más compleja, ¿eh? Frontera, que sería la primera serie, en la primera obra que realizaste allá por el año 1983, Sí. una primera escultura. Sí. Sí. ¿Sigue siendo lo mismo el frontón en el 83 que hoy en día, con lo que ha evolucionado todo? La perspectiva escultórica es la misma. Tú dices que puede modificarse evidentemente con el paso de los años, pero ¿tú cómo lo ves personalmente?
Hombre, desde el año 83 que hice la primera escultura y luego la dejé estar hasta el 91, 90, que Recogiste ya todo. recogí todo, recogí todo. En realidad yo no estudio tanto la evolución del frontón en sí, como cancha de juego, que no creo que haya evolucionado mucho, que haya cambiado mucho. He cambiado yo en cuanto a profundizar en el tema. Yo sí cambié. El Antón Mendizábal del 83 era absolutamente incapaz de hacer este proyecto porque no estaba lo suficientemente preparado. El del 92 probablemente tampoco, pero bueno, pero un poco más sí. Hasta llegar al del 2002, que es el que nos ha dado y nos ha ofrecido la posibilidad de conocer esta obra, una obra que queremos analizar y que lo estamos haciendo gracias a la colaboración del propio autor, de Andrés Mendizábal, y de Eduardo Cortadi. Pilotas, hablábamos, distintas fases escultóricas, en distintos elementos de la pelota del frontón que se recogen, y una obra completa, estábamos diciendo, Eduardo. Sí, una obra compleja, una obra serial, una obra polifónica y una obra que, como el propio autor ha dicho, parece que tiene distintos momentos. Empieza con unas propuestas de corte más suprematista, más abstracto, en que las paredes del frontón son casi módulos de carácter geométrico plano con algunas aperturas. Pasa a una concepción espacial en la que las piezas casi se convierten en que peana y lo que está encima son una misma cosa, son casi piezas de corte más arquitectónico, y también devienen, sobre todo en los últimos años, en piezas mucho más minimalistas, es decir, se recurre a conceptos y a formas en que con muy pocos elementos significantes se quieren decir muchos significados. Si llegan o no a la mente y a la visión del autor es otra cosa. Pero yo creo que en este pueblo hay una cierta educación ya mental y una cierta educación visual en que, primero, porque convivimos con esos espacios que están en nuestros pueblos. El frontón de alguna manera es la tercera estructura de poder que hay en muchos de nuestros pueblos, junto al poder civil representado en el ayuntamiento y al poder religioso en la iglesia. El tercer espacio que suele estar en juego en la plaza pública suele ser el frontón, el espacio del pueblo, el espacio en definitiva de quien representa y ejercita verdaderamente el poder. En esos arcupes de los ayuntamientos o en espacios físicos al aire libre, la gente está acostumbrada a verlos, a convivir, a jugar, es decir, no es un elemento extraño en nuestra cultura. El artista lo que hace es retoma ese aspecto o esa forma de carácter escultórico y de carácter visual y en este caso podríamos decir la inserta o la juega con ella hasta convertirla en un elemento representativo simbólico como puede ser una escultura. Hay otras series como Frontaldi en que el desarrollo visual está más cercano a propuestas realizadas en la línea de Jorge Oteiza, pero que por otra parte pues tienen tratamiento personal propio, introduce espacios casi minimales que no aparecen en la escultura de Oteiza y por otra parte pues aporta también lo que es el propio juego de la pelota dentro de ese espacio a través de juegos, de perspectivas, de diagonales que son muy propias de la escultura de Mendizábal. Tiene una tercera serie que es la de Pilotari y Pilotaldi, un homenaje al pilotaría que para mí es de las más bonitas, de las más elementales, de las más minimalistas y de las que tienen más concepto. Para mucha gente puede ser muy poco. Es casi una especie de menhir en esto, como esa figura del pelotari, con una especie de mano que al mismo tiempo se reduce casi o de brazo o de gesto de empujar la pelota, que al mismo tiempo puede ser también una cesta punta de cualquier elemento de cualquier juego. Y aparecen también el homenaje a los pelotaris, que retoma por una parte poéticas que vienen del cubismo sintético de Juan Gris o de Picasso, o que tienen ciertos enlaces con la escultura de Calder o de otros escultores del hierro, y desemboca, por último, en una serie dedicada a Tresnela y a Tresnaldi,
en la que pues verdaderamente la escultura se hace casi minimalista o conceptualista o serialista o acaba en la instalación. Por lo tanto, la serie, al haber tenido un desarrollo temporal diacrónico bastante espacial, pues ha dado para mucho, y yo creo que en parte está también la riqueza que ha sido posible gracias a la sponsorización precisamente de Cucha, que ha tomado este proyecto cara a ser ubicado en un posible museo de la pelota vasca. Y ese sería, yo creo que el desemboco normal y natural de este tipo de obras, que no son al final para que se queden en un almacén o en una institución pues de puertas adentro, sino para ser expuesta en la plaza pública y para que la gente las disfrute y verdaderamente se enriquezca con ellas. Está clara esa apuesta, por lo tanto, del autor, ciertamente, y también de Borja Cortadi, de que esta obra no se puede dejar en el olvido, ni mucho menos. Tiene que tener la presencia que se merece, porque Borja Cortadi considera que esta obra da para mucho, que ha dado para mucho y que podría llegar incluso hasta lo infinito. Sí, la serie verdaderamente, vamos, ha habido un momento en que el autor ya probablemente cansado, porque 10 años es mucho de dedicación a un tema. Hay autores que pues dedican, hemos hablado del caso de Oteiza, pero puede haber otros que también han tocado en el campo de la pintura. Hay cantidad, un Pablo Tillat, por ejemplo, un gran dibujante y pintor de Iparralde, pues ha dedicado muchos años al tema de la pelota también. Pero vamos, el tema de la pelota lo han tocado desde Arteta, los Arrúes, infinidad de pintores en el País Vasco. Es un tema vertebral y central de la cultura de este país. Y daría para lo que se le quiera dedicar, pero claro, llega un momento en que probablemente por agotamiento hasta físico o psicológico del propio escultor decide cambiar de tema y en este caso, por ejemplo, volver al tema de la música, que es otro de los temas básicos también de este cultor, por educación y por convencimiento propio. Una de las señas de identidad que duda cabe, por lo tanto, de esta obra, esos 10 años, el diacronismo y la dedicación exclusiva que le ha dedicado el autor, Antón Mendizábal. Claro, el frontón es un lugar pues típicamente dinámico, donde se generan infinidad de movimientos inesperados, muchos de ellos. Ese diacronismo también de la obra da que el resultado y la resultante final sea todavía más cercana y más estrechamente ligada al propio frontón. Sí, yo creo que está tan viva y además el propio autor lo acaba de dejar caer, acaba de decir que él no sabe si en cualquier momento va a volver a este tema, con lo cual el tema está abierto, el tema da hasta el infinito, probablemente surgirán otras modalidades. Por otra parte, el juego de la pelota cada vez se está convirtiendo en un juego más internacional. Se acaban de celebrar los campeonatos mundiales o internacionales del juego de la pelota en Navarra. Eso quiere decir, y ya ha habido asistentes de todo el mundo, eso quiere decir que es un juego que está en las Olimpiadas, que se conoce, que va a evolucionar, porque las cosas evolucionan lo mismo que evoluciona el hombre, lo mismo que están evolucionando pues los frontones, un deporte que parecía que estaba, pues no vamos a decir en fase decadente, pero poco menos, y que gracias precisamente a los más medios, a los medios de comunicación, como puede ser la televisión o la radio, está resurgiendo y en este momento está cobrando unas cotas de audiencia como no ha tenido nunca en la historia de este deporte. Horixe da, jorratu nahi duguna bukatu aurretik, etorkizunean ateak irekita daude Antxon Mendizabal oraindik ere lan honekin segitzeko, jarraitzeko, makina bat alor, diakronismo horretan sortuta noski beti egunero gauzak aldatzen doa, pilota aldatzen doa, orduan oraindik ere etorkizunean pilota hitz egin dezakegu. Bueno, esan duen bezala, ni pixka bat saturatu daukatuet gai honekin, baina ogobean da gamaz, orduan ziur nago, mendik urte batuta agilean, beste 10 urte botatzeko problemik edo ditzatzeko dago, pixka bat autodisiplinagatik moztu nahi izan dut gaia. Baina, bueno, nire gaiak ez auta ez aurretuak ere,
ez dira sekulan erabat itxiak editzen, eta, bueno, tarteka oain ditu bote ditugu ez eskultura batzuk, hortatik, no. Edortak ez egin du, lan hau, obra hau nunbaiten egon barko litzatekeela, euskal edo pilotaren museo batean, litekena, baina zuk non ikusten ez etorkizunean lan hau, obra hau, nora jo barko luke, zer egin behar da berekin? Bueno, non egon zitu? Hasieratik obra hau hasi denunean, kutxa eta bien artean, harreman hasi denunean, asmoa hori zen, bat ere museo bateko, eta baina ez bea bakarrik protagonismo hutsean, baizik eta beste zenbait fondo, pelotaren beste zenbait fondo, bere artean, eskulturak artean eta erakutzia izateko, zatizat planteamendu didaktiko bat dauka, hasieratik, esake, nolak ere bere bokazioa hori da hasieratik, eta hor bukatukoa, noiz, egun batetik ez da hori erabakitzen, baina, behintzat egina dago, eta guain, ona izango izateke itinerantzi bat astea, horrekin. Hemen egin nuen erakusketa Donostian, baina froga batzuk egin dituen, nola pilotaz eskultura bilduma hau izan zitekean, askoz erakusketa askoz zabalago baten ardatza. Eta, hor edorta berak eman zuen itzaldi bat, pintura bidekiez, zeak eduzitek eman zuen itzaldi bat, pelota eta berzotaz, tartian argazkilari batzun eurreneko eta Juancho Gainaren argazki bereziak, juntoiari buruzko argazki bereziak, botatzen erakusten ditu dira. Mikel Mendizabalek ere egin du Eugi eta Belotin arteko tanto baten xeheketa bat, eta, hori froga bat besteik ez da, zenbait dauz egin daitezke, horrelako argaz bat hartuta ez da, lehin motibo bat hartu, esposizio bat zenolak ere artikulatu bilduma batekin, eta horren inguruan, pilotaren inguruko beste ikustegi batzuk zehatu. Hori froga hori egin dago kutxan ikusten da baiet, posible dela, eta museo batek horako itxura bat izan beharko lukeela bidean etorkizun egin. Hortazuk hori ikusten duzu, zengarbiti, alegia artearen barrenean dauden kontzeptzio eta ikuspuntu guztiek, bakoitzak bere perspektibatik, pilota aztertu dezakea. Gaia oso aberatsa da, oso sakona da, oso zabala da, gaur egunean adibidez bai Nafarroako adibidez planetarioa erakusketa montatu zuen baita ere euskal pilota eta pinturan alorrean. Guen Jain museoa orain dela denbora gutxi baita ere beste ziklo bat batez ere filmografian pasa egin du Orson Wellesetik hasita Nestor Basterretxean eta nik uste dut badaudela Gipuzkoan bertan adibidez bi herri gogoratzen edo kontuan daukat bata Bilabona eta bestea Azkoitia kapazat izan daitezkela halako proiektu sakon eta zabal bat aurrera eramateko direnak. Ari gara esaten eskultura diferentak direla, zuk edorta deskribitu egin duzu hau nolabait eskultura konstelazio baten antzera, hor daudelako, diferentak direlako, konstelazioari begiratzen diogunan erasotan izarrak aurkitzen ditugu, handikeririk gabean, Txomen Izabal, zuk zure burua izartzat daukazu, lan hau erakutsi eta gero. Baina, itxaldia, aldera? Nik ez da inundik ere, nik uste nik berroita mazio dute ditu. Orduan, uste abinioa gala konturatzeko norberaren maila nolakoa da zein den, eta orduan, hemen izar handik joan du dira, hilargi batea egizten naiz gehienaz ere, bat ere izar horien izla da, horako zerbait. Bat izar badaki ze postu daukan, nik uste inundik ere uste, nik izar hondi gana zen. Baina uste dut, badautela nire lekutxua, hau da, badaukatela zer egina, arte munduan, eta zaiatzen izortan. Eta ez no frustratzen gaina, izarra izatea. Batez ere nik uste dut izarra handiak denok ikusten ditugula eta horregoten direla ez dirta, baina izar txipi batzuek ere bai oso interesgarriak dire batez ere gure begiak bortzatzen gaituztelako askoz gehiago irikitzea. Horiek dira benetan interesgarrienak. Azken zinean norberari egiten diotelako lan egin eta gauzak ulertu arazi. Bai.
Bueno, hori da gaur hemen ulertu nahi izan duguna pilotaz, egitasmoa, proiektu pilotaz, hori da Antxon Mendizabalek, Oiartzunik ekarri digun bere azken lana, 10 urtez, lan egin eta gero, frontelatik hasi eta, serio ezberdinetan, pilotaren eta frontoiaren eskulturarekiko, artearekiko erlazio hori, simbolismo hori, espazioarena, alegia, erlazionatzearena. Eusko Ikaskuntzaren izenean, zorionak lanaren gatik, Antxon Mendizabal, eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik, eta zeudi ere dortak hortari, Deustuko Unibertsitateko irakasle bezala, eta makina bat gauzetan aditu izanagatik, baina batez ere gurekin gaur egoteagatik, eskerrik asko zeudi ere. Zuen. Eskerrak bioi nola ez, eta bi gonbidatuak agurtuta, gukeuk ere agurtasatera goazela. Eusko Ikaskuntzaren aldetikan, eskerrik asko hori izan zaretelako, eta entzun duzute, pilotaz, proiektua, 41 lan, 41 obra, 41 eskultura, frontoia eta pilotari buruz hitz egiten dutenak, edo hitz eginarazi egiten digutenak. Pilotaz, proiektua. Guraldetik, besterik ez. Eskerrik asko, edo